Isiltzen bagara, dena galtzen dugu. Lehen ere esan genuen, ez genuela uste, jaso genuen zigorrean iradokitzen zen bezala, inori baimenik eskatu behar genionik gure lana egiteko. Mozal legea, bidea gabea dela, diogu. Problema legea dela, eta ez kazetaritza. Eta horregatik erabaki genuen isuna ez ordaintzea eta elegitea jartzea. Eta bide hori hasi genuelako, gaur esan dezakegu, irabazi egin dugula. Datorren astelenean egiteko azten epaiketa bertan bera geratu da. Espainiako gobernuaren ordezkaritzak atzera egitea erabaki duelako. Kontu formalak argudetu dituzte horretarako, auzitegian mozal legearen mamiaz, ez dadin. Guk ordea mami horretaz hitz egin nahi dugu. Esan genuen mozal legea injustua dela eta bereziki, kazetaritza askatasunez egiteko eskubidearen aurkakoa dela polizia grabatzeko eskubidea eragozten duen artikulua. Horrela salatu dugu eta salatu dute nazioarteko eragile ugarik. Tartean, Espainiako estatuko kazetari elkarte guztiek. Aplikatzen duten lehen kasua denez, honek balio dezala aurrekari garrantzitsu bezala. Kazetariok eta herritar guztiok, polizia grabatzeko eskubide osoa dugu. Hori ere demokraziaren bermetako bada, eta indefentsio egoera saiesten laguntzen du. Herritar denon eskubidea da. Espazio publikoan funtzionario publikoek egindako lanaren berri ematea ezin da inolaz ere delitu izan. Mozaldegiarekin eta beste hainbat idatzi gabeko praktikarekin, eskubide hori urratzen ari dira. Baina erakutsi du mozaldegia eskura edukita ere, epaitegien aurrean atzera egin dutela. Ez gaitezen beraz, kazetariok izan, gure eskubideari uko egiten diogunak. Ez gaitezen autozentsuran erori. Beste kazetari asko ere bizi dira mozalegiaren mehatxupean. Legean norbanakoen kontra aplikatzen da, baina arazo kolektiboa da, eta erantzuna denon artean eman behar dugu. Horrela jokatu genuen Asier Lopezek jasotako isunaren aurrean eta etor daitezken urrengo erasoetan ere elkar babestea izango da gakoa. Ez genuke aipatu gabe utzi nahi, oraindik ere bide luzea dagoela egiteko mozal legea bertan bera uzteko. Eta horretarako ezinbestekoa dela erakunde publikoen inplikazioa. Ego Euskal Herriko bi legebiltzarrek, legea ez aplikatzeko konpromisoa sinatu zuten. Baina konpromiso horrekin, kontra esanean, lau herrialdetan izuna jartzen dira lege hori erabiliz. Gizartearen gehiengoa lege honen aurka dago, baita parlamentuak ere. Beraz, zer gehiago behar da indar polizialek jarrera aldatu dezaten, kontuan edukita erakunde demokratiko horien menpeko direla. Ez da kasualitatea Espainiako estatuan zigortutako lehen kazetaria Euskal Herriko hedabide bateko kidea izatea. Ez zaigu kasualitatea iruditzen euskaraz ari den profesional bat izatea. Ez da medio independente batekoa ere. Horrek adierazten du euskarazko komunikabideok nolako funtzio publikoa betetzen dugun. Eta azkenik, noski, eskerrak eman nahi dizkiogu, babes adierazi digun jende guztiari eta argia jendeari. Herritarragoe dira aurrera jarraitzeko auspoa. Edo zein erasoren aurrean. Herritarrek proiektu hau ekonomikoki sustengatuz, egiten dute posible kazetaritza independentea. Gaurko gizartean hain beharrezkoa dena. Beraz, bi bazuek.